Enbido. Baina, ke Erasmus esan duzu? Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiolik ez dibizen trukeen gatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantai ez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com webgunean. Etorriak gaurko saiora, gaur uztailak 13, larunbata lehendabizi Bullizio Peñan egongo gara, Naroak taldeko kideekin elkarrizketa bat izango dugula. Gero, Palestinako Manira joango gara eta azkenik Oinez Txokora hurbilduko gara Odei Magoarekin elkarrizketa izateko. Thank you.
Bueno, orain bain, aroak taldeko bikideekin gaude, kaixo neskak, zer moduz? Opa, ongi. Zer moduz joan da soinu proga? Ba, ondo, momentu zongi ongi. Ondo, ja, dena prest, jotzeko. Bai. Eta, bueno, kontatu guzue pixka bat, ze noiz sortu zen aroak taldea? Bueno, berez, hasi ginen duela Naroa eta biok bi urte akustikoan jotzen, osea hasi ginen. Eta, bueno, erabaki genuen ja nahi genuela talde oso bat sortu, eta horbatik ere hola egiten da taldea, bi abeslariak Naroa garenako. Eta horrein erabaki genuen talde bat osatzea, eta hau izango da gure hirugarren kontzertua. Bai, hirugarren, laugarren. Bai, eta horregatik sortu zen, nahi genuelako talde bat sortu, eta Maider lagun. Eta, bueno, momentu uzbertxeak jotzen ditugu, abesti propioren bat daukagu, eta, bueno, torkizunean agian abesti gehiago komposatuko ditugu, baina, bueno, momentu hori, bertxoren bat eta gure propioren bat ere. Eta beste kideekin nola jarri zineten harremanetan, lagunak zineten aurretik? Ba, Maider eta biok elkarrekin joan ginen udalekutara, eta hane zagutu genuen elkar. Eta Naroa ezagutu nena laitzen, eszenikoa egiten, Mikel ere bai, basu jolea. Eta Iker gitarra bada nire anaia, eta Ibai bere laguna. Eta horren, bueno, ba, lagun artean sortu zen talde bat izan da. Eta, zer suposatzen du zuentzako ba, San Fermitan jotzeak? Ba, ez dakit berezia. Bai. Ni hemengoa izan da berezia, orduan. Bai. Abergia da, mairua izan da, ba, bueno, saia, dela, baina... Bizka nekatutak, baina, bueno, horrelako jai batean jotzea, ba, nahiko garrantzitsua da. Bueno, lasai denak berdin gaude. Eta, bueno, suposatzen dut jende gehiago ikusiko zaituztela, San Fermitak izan da, eta hori ez dakit urduri jartzen nahi zaitzue. Bai, etorriko da jendea, lagunak, eta... Baina, bueno, nik uste ere gogotxu, etortzea jendea ikustera, azkenean, honen atzean badago lana, eta hori azaleratzea eta islatzea, ba, usatzen zaigu eta usatuko ditza egu kemendik, eta etortzen batera. Hori galdetu behar nuzuen zemat, entzaiatzen duzu, astero, egunero? Ba, gira da, lehenengo kontzertuak prestatzeko, ba, bai, gehiago entzaiatu genuen eta asko, oza, lan handia egin genuela, ba, hori, kontzertu haiek prestatzeko, baina, bueno, bai, San Fermitak izan da, ba, ez dugu asko entzaiatu egia izan da, baina, bueno, ba, ez dakit. Bai, zaila dela kontzitzea, zetan ere, zebako txak ikasen dugu toki batean, eta, da, orduan, pues, entzaiatea, da zaila, baina, bueno, azkenean hartu duzu konpromezu bat, eta hori betetzea, ba, arrazitu da. Baina, lortzen dugu eta bete ikut, bai, zaila. Eta, hemendik aurrera, etorkizunera begira, ze plan dituzu ez? Ba, gure plana da, urrengo ikasturtean, ja, alba da, diskoa grabatzea, gure abesti propioak ditugu eta lanean gabiltza horretan, eta, ba, hori, azaleratzea, eta ikustea atzean egin dugun lan guztia. Eta gaur joko dituzue, ba, zuen abesti propioen bat? Bai, pare bat. Eta, bueno, zer da espero duzuena gaurko kontzertuaz? Ba, ondo pasatzea. Asko disfrutatzea, zagit. Bai. Girona montatzea. Bai. Gustora, familia negotea. Bueno, neskat, ba, mi esker eta animo kontzertuarekin eta ondo pasa geratzen diren egunak. Mi esker. Bueno, bullizotik atera gara eta orain Palestinako maniaren bilagoaz. Baita larun bat adenez, nabaritzen da jende de xente. Bueno, manifestazioa zeitarritan atera da San Francisco plazatik eta orain kale nagusia zeharkatzen ari da Baratxurien plazara iritsi arte. Gorritxo sistemas de deskansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriterioak erabiliz pertsona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta buruko ez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeen gatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantai ez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia jovenin hasta los 30.com.
Argentina, de resistencia. Zuenez manifestazio jendetsua izan da eta oraindik jarraitzen du jendea pasatzen. Eta Israel, honetatuak, ofentsiba odoltua abiatu zuen dut.
Ordutik, bombardaketak, biztanleriaren desplazamendua eta horniduren mosketa eguneroko ogia izan da Gazako palestinarrentzat. Zizkordanean ere, kolono eta Israelgo ezertzikoren erazoak etengabeak dira. Ikusten ari garen zarrazkia izpakarrez eskibatu daiteke, genozidioa. Baina Israelen krimenen zerrenda amaigabea da, izan ere, 70 urte baino gehiago daramatza palestinarren kontrako kolonizazio, okupazio, apartheid eta garbiketa ekstrikoa gauzatzen. Arazoren ondorioei ez ezik, arazoren gauzei ere arreta jarri behar diegu. Genozidioaren erantzuleei eta euren konplizeei aurrez aurre begiratu. Palestinaren aldeko borroka Israelen eta bere konplizeen aurkako borroka ere bihurtu behar dugu. Izan ere, historiak erakutsi digu zein den Israelgo estatuaren esentzia. Historiak erakutsi digu estatu zibilizaren existentzia bera palestinar herriaren garbiketa etnikoan, lurren lagurketan eta bertako langileen kanporaketan eta esplotazioan oinarritu dela. Hortaz, argi esan behar dugu palestinaren askatasuna eskuratzeko, errefuxiatuaren itzulera bermatzeko, preso politiko palestinaren askapena lortzeko eta zapalkuntzarik gabeko palestina askea eraikitzeko, ezinbestekoa dela deskolonizazioa eta Israelgo entitate kolonialaren desagerpena. Eta posizio honek bere alako egintzunak ezartzen dizkigu. Lehenik, palestinar herriari eta bere erresistentziarako eskubideari babes osoa adierazi behar diogu. Ekidistantziarik ez. Hemen ez dago berdinen arteko gatazkarik. Hemen, entitate genozida bat eta bere askatasunaren gatik borrokatzen ari den herri bat daude. Beraz, ezin da, inoiz ere, zapatzaile eta zapaldua berdindu. Ez da, konparagarria basakeriak onoriala, jatorrizko herri baten autodefentsia, autodefentsia zilegiarik. Bigarrenik, Israelen kolaboratzaile eta konplizeak zenelatu eta borrokatzea dagokete. GAP, M-Torres, Tarrefur bezalako enpresak. Espainiako gobernua bere irudia garbitu nahian, Palestinako estatua aitortu duen arren, eskuak odolez ikinduta dituelako. Israelen sozio nagusienetako bat delako, armen salerozketan zein bestelako harreman komertzialetan. Eta normaltasun osoz garatzen dituelako Israelekiko harreman diplomatiko, politiko eta kulturala. Frantziako gobernua zinismoaren babesle aktiboa delako. Europar batasuna Israelekin harreman privilegiatuak dituelako arlo guztietan. Bere lehen sozio komertzela izanik, mendebaldeko interes imperialistaen defentsan Asia mendebaldean honek jokatzen duen paperaren truke. Kolaborazio guzti hauen erruz existitzen da Israelgo Israel eta gauzatzen du Palestinako Palestinaren aurkako genozidioa. Palestinar herriari egin aldiogun ekarpenik handiena, kolaborazio hauek eten daitezen presioa egitea, boikota ezinbertsioa eta zigorrak. Batakeria zionista ez da bere gauz galdituko, eta guk ere ezin dugu galdilik egon. Palestinaren erresistentzia mentuzeko zapalduntzat eredugarri ezoten ari den honetan, guk ere bidezkatu dezagun zionismoaren eta bere kolaboratzaileen aurkako borroka. Palestina askatu, Israel eta bere konplizeak borrokatu. Fora palestinaren resistentzia! Palestinako mania bukatu da Andre Maria plazan eta ekitaldiarekin bukatu egin da eta orain oinez txokoan gaude Odei Magoarekin elkartuko garela. Bueno, oraingoan Sararekin gaude herri San Ferminetako txokoan, zer moduz Sara? Dena ongi, dena ongi. Eta San Ferminak zer moduz? Ba, gozatzen, hori disfrutatzen dena, badakizu urtean behin, zoratzen gara pixka bat, eta hori, ongi, gustora. Bueno, eta egunero atera zara, edo ez, deskantzatu zu? A ber, egia esan ni soilik bitan ateratzen nahi San Ferminetan, bale? Disfrutona naiz, baina mugak ditu, oza, con limites. Orduan, atera naiz hori bitan, eta gau pasa, eta dena, kaina arriba, kaina gora, bueno, jitonik, pritxesa baina izalako. Eta gero, soberan daukadan denboran, pues hori, pues bueltatxo bat eman, aitona monak bezala, bakizu. Eta hori, ongi, gustora. Eta egunez, aterazara San Ferminetan, edo bakarrik gauez? Gauez gehiago, baina orain egunez da, orduan, hori. Ba, hemen dago froga, hemen dago egunez. Ea gaualdea da, hori. Hori gai, nini nahi gau dut hori, pues lagunekin eratea pixka bat, eta hori. Baina hori, bai, gustora. Eta biharko zer plan, ja, egun bakarra geratzen zaigu, ezakit nekatu egizau den, ez? Bua, joezkeni zartxo bat na, ez atera naiz behin, eta aukakatarro. Osa, hau da maia, osa, bajito, bajito. Baina, bai, segurazki bihar, aterako naiz agur bezala, hori, eta gero, bizitza normalera itzuli, hori, ba, ongi dago,
horrela ibiltzea, baina deskantsatu behar da pixka bat ere egia. Eta bihar, el pobre de mi eta gero, egingo zu juerga edo ja balio du ja. Ez, ni ja eman dut dena, eman dut eman behar duena. Osea, jazta. Osea, ez dauka gehiago. Eta zein izan da zure plan ideala Sanfermin hauetan? Ba, hori galdera hona da. Boa, eske hori, ni mentalizatu naiz, farra, bi farretako, eta ateratzen naiz atope hori. Ba, txaranga gora eta bera, elektrotxaranga errikon, gero hori, eta tabernetan zehar, ba, ni asko disfrutatzen dut kalean egotea musikarekin. Eske, jende asko dago, turista asko daude eta ongi dago hori, baina hori, azkenean egontea horrela, beroa, zaki. Ba, ni disfrutatzen dut gehiago kalean ibiltzea. Gainera gaur laurun bata, egongo da bete-betea, eh? Bai, bai, ikusten da gainera, pila jende dago la, bila bezan jadani, banengoen, ja, borroka turistekin ateratzeko eta hori, baina hori, normala da, azkenean, pues, jende asko detortzen da Iruñera. Bakizu. Bueno, Sara, ba, mil esker eta asko disfrutatu gau. Mil esker, zuei ere, agur! Hau ze dau, Listerine, Nesti, talikor del polo, eh? Iru Agnasi, tal cocktail de los campeones. Edan, edan, tal segundo caca en los pantalones. Ba, ba, hain irudi dotur honekin nien mendikan banoa, baino bukatu baino lehen, Iruña, bihotzez, eskerrik asko. Eskerrik asko zuekin arrazalde pasatzera gombiratzagetik, zuekin meno na, eman aldi ikustea torta edik, beraz hemen dikan, txalo zazalan dolakuntza imezedez, hoxe, jai ere mutan, kultura eta arte eszenikoak sustatza edik, hemen dikan eskerrik asko sektore guztia dizenia, bakitzute hurrian Nafarro oinetzea guztio, que hoxen peregrinazion, hoxe, eta bukatu baino lehen, garrantzitsuena, gurasos! Eman aldi agustatu badin bazaizu, Hemendikan ateratzean, sare sozialetarakun, odei magoa jarri atxe eta hi latinakin, eta hortxe jarraitu, partekatu historioa, targazki bat, kontatu ze iruditzu zaizuen, mezu bat iduzti, idatzi, edo tarresenia bat Googleen utzi, horrelako gauzak mesede garri dira. Ze sare sozialetan, idutzei, Facebook, Instagram, Tinder, Twitter, Tatsuki! Nire izena zein da? Ikuskizuna gustatu balin bazaizu ez zuen lagune iko mendatu. Eta ez balin bazaizu gustatu? Ba nire izena Ramon da? Eta gomendatu ere bizpazietza. Edo nori negin argazki bat ebalin badu, intzegin edo eta diru askatzea baino edo zein gauza, bi minutu temen behan ikusten gira, mesedez estenatu gira ez igo. Iruña, nire iria. Azkieneko ez da joko bat egiago, hau, zuetako fari bat da. Gora za permit, horrengo bat arte. Eira, adi. Gorritxo sistemas de deskansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriterioak erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta buruko ez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansoaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana.
Osatu joven infograma. Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak joven intzartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantai ez betetako joven inetxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninastalos30.com. Bueno, esto natorakira igo gara odei magoarekin hitz egiteko. Kaixo, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon, nos ondo. Zer moduz joan da? Ba, egina, oso ondo. Baina, bueno, niruñako nahiz, hartaz, iruñako publikora gure magekarri izatez gaina San Ferminetan, ba, oso polita, oin ez txokoan, familia, kozake, ba, bikaina. Eta publikoa eskertua. Bai, noski, asko ezagunak, beste batzu, bueno, ezagutzeko prest, eta San Ferminetan katen politena leku askotako jendea tortzen dala, hortaz, aukera jende berria ezagutzeko, eta oso ondo kultur puntua pixkat, ba, San Ferminetara kartzea, bai. Hori galdetu behar nintzun, nola ikusten duzu kulturaren lekua San Ferminetan? Bueno, San Ferminak azken finen jaiak dira, jai girotan normalena nabarmena musika da, eta normala da, artestenikoak beste toki batzuetan, beste utxune batzu dituzte. Polita da batzuetan, ba, bueno, pixkat elkartzia eta antzerkia, zirkua, magia, olako artestenikoak festetara ekartzea, beraien tokia dakatelako, eta bueno, publikora hurbiltzeko modu desberdin bat dalako. Hortaz nire aldetik beti aldenean, plazerra. Eta euskeraz egitea, zaila da, ez? Txikitatik euskalduna naiz, bai gaztelaniaz bai euskaraz egiten dut, hortaz niretzako euskaraz magia egitea arazorik ez dago, eta gainera politia nik eskaintzen duan eta sortzen duan kultura euskal publikoa irakutsi alizatea. Bai, ez da nahi nuen, igual, ezakit, jendeara iristerako edo... Bueno, gerta liteke publikoaren zati bat euskalduna ez izatea, edo eta, bueno, hau bizi ez, baino bai belarri prest, orduan, ba, bueno, hortxe gabiltza beti bizkat saiakeran, batzutan baina baritzen da, baina bueno, gure lana da horretan hori jolastea ere bai eta proestea, baina ez du ez da ere olako, bueno, oztopo bat suposatzen ez da ere. Eta zer suposatu duzu ezako San Ferminetan eta oinez txokoan egitea ekitaldia? Bueno, ba, San Ferminetara etortzen naiz hirugarren aldia uste, eta nire ibilbidean beti berezia da, desberdina da, zen izan bezala iruniakoa naiz, eta oinez txokora etortzea, ba, beti politia da, zen azkenen, bueno, ba, iniziatiba politia da, eta ona pixat, ba, hasiera pausoik ematea urriko kontua berotzeko, ba, beti interesgarria. Eta orain ze plan dituzu, San Ferminak eta gero? Bueno, guk orain moporrak arte ditugu, eta abuztuan demoraldi berria zen gau. Piskai kostolak bezala ditugu, abuztu irailetik ekaina uztailera nio. Orduan ja, abuztuko demoraldi berria prestatzen, emanaldi guztiak, agenda webunean dakau edo zein data jendea ikusteko ba hortxe gonbidatzen ditugu, eta piskat ba, ezagutzera zeiken dugun. Eta momentuz orain pixkat urte luze izan da lan askorekin, beraz opor batzuk eta deskonexio batzuk. Bueno, eta bukatzeko eskatu nahi nizun ea altzen duen egin batzukotxo bat kamaren aurrean. Egingo dugu noski zertxo bai, bera, egingo dugu zertxo bai, erraxa eta simple, karta gutxi batzukin. Ara, egingo dugu jokutxo bat, bihotzeko hiruarekin, bale, karta simple eta erraxa erdian jarri aldeguna, putz magikoak eman, eta hon seberri zigotzen dala. Hau probatu egin dezakegu eta mila alditan egin dezakegu. Bihotzeko hiru hartu, beheko aldean jarri, putz mazgo egin, eta berriz gora egotea. Baina trampa azalduko izu, jamen gaudela lagun artean, azalduko dugu. Truko egiteko, etxan egiteko, sarraxa, berdin zaten kontu bakarra, dia, hiru karta berdin, eta honekin simple eta erra, xa, bida, eta hon magia. Eh? Baina bera, gozatzeko, eskatu izut, hiru karten artean bat seinalatzia. Hartu. Kamara erakutsi, niri ez, eta asmatzen zaretuko nahi, txorakeri galantzatzen guztiak berenia diala ikusi dugu. Baina magia pixkat kuriosu izan daiteke, beste bi buelta eman, eta ikusten baldin badu berdinak, ez. Jo, eh? Bueno, ba, mili esker, odei, primerako trukoa, dindu guztu hemen, kamaren aurrean, eta, bueno, batu ikusteko, ba, beste aukera bat, ea ikusteko dugun. Bo, ize, mili esker zuzu egin, eta jendea San Ferminak ondo bukatzea, eta disfrutatzea.
probestuz ikusuko dugu ze giro dagoen hemen eta zer kontatzen duen jendeak. Oraingoan Eneko Alkortarekin gaude berriz ere. Kaixo Eneko, zer moduz? Kaixo, ongi, kontentu, ja azken txampan, azken asteburua, bigarren asteburua, amaitzen, gustento, kontentu, bai. Bueno, San Berdinak baino lehen elkarrekin egon ginen hizketan eta zer moduz joan dira egun hauek? Ba, oso balorazio positiboa ari gara izaten, ba, jende urritzen ari zaigu gure egun ontara, ari gara bokailo talo pila saltzen, beraz odartik gano segun kontentu, baita ere, bueno, antolatu ditugun ekintzatara de jendea bari da hurbiltzen, beraz hori, balorazio oso positiboa gure aldetik, bai. Eta zeian bete-betea zegoen hau ez, bukatu zitzaizuela janaria eta... Zeieko izan zen erokeri bat, goiz-goizetik jendea hurbildu zen, eta hori, Eguerriko hor batetikan kasi itxi arte hori, ba, jendea topemen iru, kasi iru lerro eskatzen, baina eskerrak barruan ba, voluntariasko genituela, eta hiein lanari esker, ba, lan aurrera eraman genuen. Eta egun, geratzen diren egun hauek, nola aurre ikusten dituzue? Bueno, ba, gaur bigarren larun bata izan da, ba, egun potentetza daukagu, beti ere zaila ere hemen bueno, hori neurtzea, eguraldiak ere asko eragiten du hemen ere, azkena iparra izare badugu hemen, baina bai, azken gau potente izan da eta PLT gaur gurekin izan da, ez ditan ere baitugu, beraz, haber, jendea hurbiltzen zaigur, oine bada jendea hemen, eh? Baina gero ere kontzertura hurbiltzen den jendea eta ber, ongi bukatzen dugun guztia. Bueno, helburua pizkat dirua lortzea da, ez? Horren aldetik zer moduz joan da? Bai, hori nik ez dakit, ni jardueren arduraduna edo banaiz. Helburua ez bakar ekonomikoa, beste helburu batzuk ere baditugu, ba, Nafarroinez bezala, ikastola bezala, euskara sustatzea, euskal kultura gure hezkuntza aurrera eramatea eta gure Nafarroinez bezala ditugun helburuak ere plazaratzea. Eskaintza kultural on bat ematea, beraz alderrotik ongi, diru kontu beste batzuk eramango dituzte, baino, bueno, suposatzen dut ongi egongo dela. Orain Odei Magoa ikusi dugu kultura sustatzearen aldetik, ba, ez dakit egin duzu edo. Bai, berriaren laguntzarekin etorri zaigu Odei Magoa, esan Pontx Pailazoa genuela hasieran iragartua, baina bueno, arazo osasun arazoak direla eta ezin izan etorri, beraz ba, ongi jarra dira hemendikan. Eta bai, bueno, saiatu gara pixka bat, bueno, mota ezberdinetako bueno, ekintzak eta antolatzen, pues igual hauzen gehiago aurrei begira gehiago, ez aurrei bakari, familiei begira, orduan hori hone bete du espazio hori, baina gero gauerako ere beste moduko ekitaldiak ere egin ditugu, eta bueno, pues hori saiatu gara pixka ez, ba, espazio guztiak eta adintarte guztiak betetzen. Bueno, Eneko, ba, mil esker eta animo geratzen diren egun hauetan. Eskerrik asko zuei, beste bat arte. Aio. Kaixo, Oinez txokoan jarraitzen dugu, norekin gaude hizketan? Aimar eta Oier. Bueno, zer modu San Ferminak, bikote? Oso ongi. Bai, berdin. Eta zer egin duzu, a ber, kontatu idazue pixka bat? Kilikietan eta erraldoiekin ibili, lagunekin jolastu hemen eta jolastu den asko. Eta zu? Aldezaretik ibili lagunekin eta zetak ikustera joan nintzen. Eta egunero atera zarete, San Ferminetan edo bakarrik? Egun, eta guztiak ez bat izan ez dut. Egunero. Egunero, jo, ze valiente. Eta Odei Magoa ikusi duzu, Ez. Zer egon zarete, hemendik jolasten? Bai, joan gara jolastera. Eta biharko ze plan daukazu, azkeneko eguna? Aini agian geratzen naiz bere etxean loa egitera. Bai, elkarrekin. Eta gero finala. Finala ikusiko duzu pantaila handian? Ez dut uste igual etxean. Etxean. Bueno, ba, bizkote oso ongi bukatu San Ferminak eta mil esker. Agur. Bueno, onaino San Ferminetako azken aurreko saioa, bihar itzuliko gara San Ferminetako azken saioarekin. Agur. Enbido. Baina, ke Erasmus esan duzu? Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeen gatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantai ez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia jovenin hasta los 30.com webgunean.